etorri nintzenean, lehenengo urtean, 4 urtetan atera nuen haurrezkuntza orokorra, gero urte bat eman nuen lanean, eta orain 2 urtetan atera dut lehen hezkuntza berezi. Gehien bat alde batetik kurrikuluma borobiltzeko, da bestetik aldaketa baten beharra ikusten dudalako. Eta ez du sentitzen kaparik jarriko dudanek ez deuse, baina bai laguntza eskaini ahal dudala. Ikasi deten niretzat garrantzitsuena, azken finean da edo zu bai pertsona moduan bai, baina hori ikasketa hauek kontuan edukita, edo irakasle moduan ondo zaude eta zaintzen duzu zure burua, edo ezingo dezu urte askotan gutxienez besteak zaindu. Ez bakarrik ez duzulako zure lana aurrera aterako, baizik eta zure zaintza ere bai bermatu behar duzulako. Nik animatuko nuke gehien bat zaintza hori bermatzen delako. Osea, irakasten dizutelako bai zure burua zaintzera, bai zure prozesuaren inguruan kontziente izatera, eta nik uste pena merezi duela. Ez da bide erresa esan nahi dut ez duzu holan aterako, baina nik gomendagarria ikusten dut. Dudetan baldin bazabiltz, baiezko bat dagoela hor argi dago.